Joan den egunean, Kim Torrak esan zuen Kursaalen, bozkakutxak direla herrien eraikuntza masiborako armak. Horregatik nik dei egiten diet herritarrei igande hontan, azaroak 18an, bozkatzera joateko. Igande hontan ez esango diogu Espainiaren inposizioari, ez Espainiare erregetxe ustel horri, ez IBEX 35ari, eta bai esango diogu erabakitzeko eskubideari, bai burujabetzari, bai gizon eta emakume librez osatutako Euskal Errepublika bati.